antxo eta pantxa gara. Bueno, Ainara eta Iker. Bai, hori da. Eta, bueno, egiten duguna izaten da, antzerki, aurrentzako antzerkia, bueno, gu azken handi honetan deitzen diogu familia. Euria da eta euria da. Gure helburua hau hasi ginenan egiten apurtzu bat, ba, gure artean jolaztea be bai, ez? Bai. Ez genukan horan helburu bat, hasi ginen lagun batzuei favore bat egitearen, egia esateko, eta gustora egon ginen, eta orduan jarraitu beno. Gero ja, bai ikusi dugula antzerkia dela bide bat, ba, nire ustez jendarteratzeko mezu pilo bat, eta hola. Bai. Eta ez aldetik euskaraz emotea gure antzerkia ikusten genuen be bai oso interesgarri eta garrantzitsua guretzako. Eta bueno, guretzako niretzako ere beharrezkoa, eh? Bai. Eta lortzea espazio hori be bai, bas, kritikarako edo eta era berean divertigarria izateko, ez? Bai. Bai publikoarentzako eta bai guretzako. Ikusten dut hori dela oinarria. Ba, hori, oin arte egin ditugu lau antzeslan, eta oin dekogu urrian hasi ginen berriarekin, ez? Oin, bueno, ba beste zaten digute aldatu dugula gure era, baina... Estilo aldatu bai, dugula era bat, eta... Baina, bueno, guk uste dugu be nahi genuen gai ezberdina jorratu, eta obra berrian nik uste de, bai, lortu dugula. Ba, eskenean adierazten dugu gure barruan daukaguna, ez? Eta gero nire bai oso garrantzitsua ikusten dut gure lagunekin egiten dugun ditugun elkarlanak. Bai. Hori ja ez da helburu bat, baina metodologia bat bai. Bai. Eta laguntza, besteen laguntza. Asko izaten da beste laguntza, baina saiatzen gara bai haiek ateratzen haiek barruan daukaten, hori, ez? Bai. Horregatik musika egiten dugu lagun batekin, diseinua egiten dugu beste bai. Bikote edo lagun batek, estenatokiko zerak ere hasi dira lagunak parte hartzen, eta saiatzen gara pizkat lan hori zabaltzen. Saiatu ginen, aurreko lanean, amamei omenaldi bat egiten, eta pizkat sartzen generoaren kontu hau, eta baina ez dakigu lortu genuen, ez? Baina aurten ja esan genuen, izan behar da, bai, sakona eta... Sakonagoa, ez? Hori bai ikusi genuela. Argiago, ez? Igual antzere... Bai, eta urtengoa da oso zuzena, horretara zuzendua. Bai. Ahaztuen dizdira du izena, eta, bai. Bueno, ahaztuak jentzen hartu honetako emakumeak dira, ez? Bai. Eta, bueno, nik uste lortu dugula, eta era berean gure antzeslanean eman dugula garapen bat. Bai. Ikusi genuen aurrera gindua zela, eta orduan... bueno, elkartetxo bat egin genuen. Nik uste dut, behar honora zehozer legala, ez? Bai. Eta orduan, bueno, ba, gora bihotza elkartea egin genuen, hori izaten dela gure zaldi oso barrukoa. Eta horrekin ibili ginean, ez? Ba, euskara zabaltzeko, eta ez? Baina gero ja ikusi dugu, gero zeta, bueno, aurrera egin doa zela eta proiektua gero zeta... Zendoagoa, ez? Zendoagoa zela, eta orduan topatu ginen tapakakin. Ba, bai, egia esan da, geunden pizkal galduta, zen ez dakiz geneken nondi jo, zen, karo, proiektua gorantzasi joan, bai. Gero eta aktuazio gehiago, gero eta komplikazio gehiago legalak, bai, ez? Zeren, eta bat batean, ba, egia esan da, taupokoko kide batzuekin nito patu nintzen, kompetentzia zirenak edo, bai, sudurkeriak taldearekin, eta, klaro, ni haiekin komentatzen, haber zelan egiten zuten, legalki, eta haiek eman zidaten bidea, eta, bueno, gero ezagutu genuen, eta orduan hasi gara taupakan parte hartzen, eta egia esateko, ba, lehen egon gara esaten, ez? Orain ematen du ez gaudela bakarrik munduan, eta gaudela hor, lantalde baten, eta, bueno, nire behintzat niretzako da soporte bat eta gune bat, non ez garen bakarrik sentitzen, eh?